berriro ere kalera atera gara aldarrikapen garbi batekin, eta aldarrikapen hori da preso, ieslari eta deportatuak etxean izan behar ditugula. Egia da, 34 urteren ondoren urrunketak bere amaiera edo izan du duela, urtetan sufritu den politika krudel baten amaiera iritsi dela. Egia da baita ere, eta ikusten ari gara baita ere, oraindikan urrunketa amaituta ere bai, eskubide urraketak araua direla euskal presoen kasuan. Salbuespena nagusi da, eta sistematikoki eta etengabe etxera bidea nola baita ere oztopatzen ari zaie etengabe, bai fiskaltzaren aldetik eta bai audientzia nazionalaren aldetik. Guk behin eta berriro esaten dugu, ez dugula inungo privilegiorik eskatzen euskal presoentzat, eskatzen dugun gauza bakarra eskubideak dira, giza eskubideak dira, eta etxera itzultzeko daukaten eskubidea gauzatu arte herri honetan aurrera jarraituko dugu, kaleak mobilizatzen, kaleak aktibatzen, eta zentzu horretan Sanfermina hauek ere bai hortarako erabiltza eskatzen diegu jendeari, jende arteari, atera dezagun etxera aldarrikapena kalera, eta aldarrikatu dezagun konpondu beharra daukagula orain sufrimendua eragiten duten arazoak. Eta horrek esan nahi duena da, preso, ieslari eta deportatuak etxerako bidean jarri behar ditugula herri honi, etorkizunari, ateak irekitzeko eta benetan atzean uzteko iraganak utzi dizkigun sufrimendu guzti horiek. Begira gure kale beteak. Gaurko kale jirarekin hori nahi genuen adierazi, ez? Jendarte zabal batek bat egiten duela gure aldarrikapenarekin, eta adibidea hori da, ez? Gaurko kale jiran 11 peinek egin dute gurekin bat, indar sindikal euskaldun gehientsuenak ere bat egin dute gaurko mobilizazioarekin, eta ikusi dugun bezala hainbat eta hainbat herritarrak ere bai, ez? Horrek esan nahi du konpondu behar dugula, eta jendartea prest dagoela urrats horiek emateko, eta prest gaudela behin betikoz presoen korapiloa askatu eta denak etxera bidean jartzeko.